Haur eta gazte literaturan idatzitakoa, novela grafikoak be bai, eta esku hartan daukaguna ipuin liburuei dagokionez, 3. Bai, denetik probatu, baina nik uste... Bueno, leherria behaztu barik, noski, bai? Baina nik uste hori ipuina dela nire genero kutsuna, ezta. Zango da gehien irakurtzen duten generoa, baita ere, eta, bueno, gehien idatzi dutena ere bai, ezta. Zango nuke erosoen zenitzen izen genero dela, behar bada sintesirako gaitasun desiente daukatelako, beste idazle batzuek digresirako daukaten bezala, eta nik ez, ezta. Nik uste nire habilidadei edo ondoen egokitzen zaion generoa dela, eta erosoen zenitzen izena, eta beraz, horra jotzen dut, nahi gabe ere, bai. 7 ipuin bilduko dira diesel honetan, izenburua azalaren aitzakian norek argaituzten, gaur programa egiten oso eroso egongo garen, bet? Bai. Oso ondo di joakillo gainea liburu egin, gainea ez da gasolindegi soil bat, gasolindegi abandonatu bat, ez da. Eta pixka bat, liburuaren tonua edo doinua edo eitzen zait ondo erakusten dula leku honek. Momentu baten, ipin liburua kaleratzen danien behar, eta 7 esan dugu, urte batzetako lana dago hemen. Momentu baten osotasun hori eman behar zaiolako, eta, bueno, izenarekin edo, izan apurtxu bete jolasa egin duzuna. Hori da, ez, hemen egongo dira, azken 10-12 urtetan idatzetako ipuinak. Ez da loturarik eta ez da bilatu loturarik euren artean. Baina, gero hasten irakurtzen bata bestean atzetik, eta editoriak berak ere esaten dizu, badaude hainbat lotura, ez, bilatu gabeak, baina badaude hainbat lotura, eta horietako bat zan zuzen, pertsonaiak nolabait diesel jendea dituko nioken horren barruan kokatzen genitula, ez da nolabait astelena zeion dirik gabeko jendea, egunero astelena baliz bezala bizidana, bizitzara ohitu egindan jendea pixkat, ez da? Horako jende mota, horako pertsonaiak agertzen dira eta hortik dator pixkat izenburua. Hitz egingo dugu gainera, editoriarekin be bai? Elkarrizketara gonbidatu duzu, nor eta zergaitik? Bueno, editoria beti pertsona garrantzitsua da, ez da, liburu bat ateratzen dezunean, eta kasu honetan ere alaxe izan da. Aritz Galarragak egindako oharrak ikustet izan diala ez asko, baina justu behartzuten tokian egindakoak, eta iruditzen zait bere aholkoekin desente hobetu dela liburua, eta hori aitortzeagatik, izte? Ni Neroni, hitzak elkarren atzean kateatzen hasten banintzen, kaskarra iruditzen zitzaidan segituan. Tentela, edo korapilatu egia bestela. Handi nahi egia. Bertoleta momentu baten, diesel hitza etorri guztiari zentzua emateko? Hori da, ez? Eskatelen aipatu duguna, nolabait ipuin liburu bat egiten duzunean zai izaten da, izenburu bat aukeratzea ipuin guztiak hurbiltzen dituna, edo gutxienez biltzen dituna, ez? Etiketa bat, ez? Eta horren bila egin jala, burutu zitzaigun, diesel kontzeptua, hasi zen, ipuinak independentiak izan arren, euren artean, eta bata besterekin zerikusirik izan ez arren, bada holako amankomunean daukaten zerbait, eta hoxe da, pertsonaiak, badiala diesel xabarrak. Eta kontzeptu horri jarraika, eman genion, izenburua liburuai. Pertsona arruntak? Bai, hoxe da, pertsona... Nor ez da diesela, gaur egun? Hori da, ez? Nor ez da diesela, ez? Izan zitekeen, jende normala baita ere, ez? Este titulo famatua, ez? Baina hori hartuta zegoen. Irakurtzen hasten gara nien, eta honelako egizera, ipuin liburu bat plazaratuta, eta aria eta kontatu behar da, eta gure lanada kontatzi ezer dauen barrun desaten dugu. Aparteko eroiak ez direnak, aparteko gauzarik egiten ez dutenak, eta bar, euren beldurrekin, euren miseri txikiekin, baina oso identifikatuta sentitu algara irakurle moduen bebai, eta edonor izan gaitezkegu. Hori da, ez, nik uste diala jende arrunta, bere egunerokoan murgilduta dagona, bizitza xeak daramatzana, ez da? Eta eguneroko horren barruan zerbaiten bila bezala ari dira, ez, askotan. Eta orduan, ipuin hauetan nik uste nolabait azaleratzen dela
pixkat bizitzaren ziurgabetasun hori, ez? Nire helburua izan da pixkat erakustea, bizitzaren kaosa eta bizitza arruntena ere gauza txikienarekin hankaz gora jarri daitekela, edo gutxienez pertsona bera bere nolabaiteko psikologia irauli dezakela edo bere burutapenak beste toki batera eraman, ez? Zer egongo da ipuinetan, egongo delako? Tarte bat. Hori da, bai, ez da azkenean... Tarte bat, bai, pertsonaia batzuk, bai, egoera bat. bai, ez da trama sekulakori gertatuko, baina bai daudela nolabaiteko pikoak edo zerbait gertatuko da, ez da hankaz gora jarri, baina bai gauzak birplanteatzera eramango dituna pertsonaia ez da. Pertsonaiak aipatuta, 7 ipuin esan dugu, eta 7 ipuin ezberdin izango dira, esaten gabiltz eta lotura hau bilatu nahian danan arteko lotura egin dezakegu, baina bakoitza bere pertsonaiekin, bere kontuekin eta egoera ezberdinekin. Egoera asko, oso gertukoak eta oso gaur egungoak irudituko zaizkigunak. Bai, pixka bat nolabait egin nahi izan dut nolabaiteko dekadentziaren erretratua, baina dekadentzian edertasuna bilatuz, ezta? Eta pertsonaiak imperfektuak dira, baina saiatu naiz beraien imperfekzioan begirada multsu bat ematen. Inoiz pertsonaiak epaitu gabe eta juizio moralik eman gabe eta erakutsi pertsonak orokorrean garen bezala imperfektua gela eta imperfekzio horretan ederrak ere izan gaitezkela. Guztion sekretutxu horiek, segurazki ez duguna inoiz onartuko, sentitu duguna esate baterako jeloskor gaude baten bat gaixorik dagoelako eta bizitzeko indarra daukalako, eta jeloskortasun hori momentu baten gu ez pagaude ondo eta bizitza eta munduaren zentroa gu geu bagara, izan leike. Sekretutxua beste baten batekin bazabiltz inori ez kontatzeko gauzak, sekretutxua baditugu guztiok gure sekretu horiek, eta apurtxoet pertsonaiek horixe izango dute bai. Bai, pertsonaien nolabaiteko alde ezkutua edo gizartean azaleratzen estan hori, tabuak edo baita ere pertsonen alde txarrena nolabait azaleratu da ipuinotan, ez? Pertsonai horiek danak izango dute alde txarren bat, alde ezkutu bat. Ez da txarra? Bueno, ez daukat sexu harremanik. Bai. Nire bikotearekin, esate baterako ez da txarra, baina segurazki eskutatuko dut. Hori da, baina hori ez da perfektua. Ez da perfektua. Hobe izan liteke, ez da. Eta pixkat, zea horri, nolabiteko pesimismo horri baita ere pixkat parre egiten zaiola esango nuke baita ere, ez da? Eta bilatzen dela horri, buelta ematea, alako, batzutan tono pixkat sarkastiko edo ironiko batekin ere bai, ez da. Nondik abiatzen da ipuin bat? Galdera ona, ipuin bakoitza bere abia puntua izango du. Bat izan daiteke lagun batek kontatu dizun anekdota bat, beste izan daiteke ikusi zuen pelikula bat, beste izan daiteke argazki bat, abesti bat, hemen ipui bakoitzak izango luzun bere abia puntua, ez da, diferentea. Idazterakuen bestelako bide batzutatik idatzitako liburua dela, aipatu duzu, apurtxuet atzera begire jartzen magaran, urteetan zehar idatzitako ipuinak, eta orain bilduta liburu baten datozenak, baina apurtxuet, idazten hasi eta ia gertatzen den. Bai, idazten hasi nitzanean, handala 20 urte, bestera bat idazten nun, pixka bat idazten hasi horretik eskema bat egin da historia guztia nondik eta nola jongo zen, justu orain kontrako egiten dut, abia puntu bat hartu, ideia bat, zerbait, irudi bat, esaldi bat, eta hasi. Pixka bat, baukat margolari bat, hola margotzen duna, ez da, jarri oialaren aurrean eta pentsatu gabe, pun. Eta pixka bat hori, hortan saiatu nahi nun. Nire lagunak zen du idazteakoan ezinezko dara, ze azkenean esaldi bat egiteakoan ja razonamendua sartzen da, ekintza hortan
ekintza soil hortan bakarrik, ez? Eta ipuin bat zer esanik, ez nahi gabeia burua martxan jartzen zaizu, ez? Baina nik nahi izan dut pixkat arrazonamendu hori aparte utzi, eta pixkat bulkadei edo intuizioari edo gorputzari jarraiki idatzi, ezta? Eta prozesu asko zederragoa dela, esango nuke horrela idatzika. Eskuartean dudan liburu hau, Ian Douglasen Nos enferma la tecnologia da. Egilea zientzia, teknologia eta osasunean aditua da. Eta liburuaren izenburuan egiten duen galderaren bitartez, teknologiek gure osasunean zer nolako eragina eduki dezaketen aztertzen du. Gaur egun pantailek, sare sozialek, bideojokoek parte hartzea ikaragarria dute gure bizitzan. Komunikatzen, ikasten edo gure aisialdian ondo pasatzen laguntzen digute. Baina aldi berean gure osasunean ere eragin handia eduki dezakete. Eta liburu honetan hausnarketa bat egiten da horren inguruan, eta halako gako batzuk ematen ditu egileak nola teknologia berriak modu osasungarrian erabil ditzazkegun, ez? Liburuaren testu antolaketa eta irudien antolaketak ere asko laguntzen du hausnarketa horretan, konplikatuak izan daitezken kontzeptuak modu oso errazean ulertzen laguntzen digute, eta hausnarketa horretan parte hartzen laguntzen digute gainera. 7 ipuin laburtsuek. Liburua oso irakurterreza dalako be bai, ondo idatzita dago, eta ezberdinak dira, ipuinak euren artien be bai, elkarrizketa asko, pertsonai ezberdinak ezagutuko ditugu, guztiek zerbait ekarriko digute, bada, laburtasun hori, bada esan duzuna lehen, ariketa konstiente bat laburretik kontatzeko momentuko sentsazio hori edo momentuko kontatu nahi zenuen ipuintxo hori? Ez dakit, ipuina nire idazteko moduari ondo doakit joan genero badala uste, ez? Baina zuzen, sintesirako joera edo gaitasun gehiago katelako digresiorako baino, ez? Hortik hasita, erraztasun horrek jamaten dit marko bat, eta gero, ipuinetan ni beti saiatzen naiz, nolabait ez izatea, izugarrizko bizitza bat, edo epika bat kontatuko duna baizik, eta nolabait detalle txiki bat hartu eta horri buelta bate. Ez dira mikroipuinak eta ez dira ipuin luze-luzeak ere. Eta gero idazteko moduari dagokionez, nire idazkera ahozko hizkeratik desente dela esango nuke orduan, horrek bai nik uste ematen diola irakurrerraztasun bat testuari, ez da. Esan dugu, diesel jendearen egunerokotasunien gertatzen diren gai ezberdinak, apurtxuet, tarteka eskutatu nahi ditugunak edo lotxatzen garanak edo eta bar, ipuinak berak be eramango gaitu. Sartu eta gora berazko barik eta buelta asko barik eta sorpresa asko barik, baina eramango gaitu, jakin nahiko dugu, iazte gertatzen den, baina apurtxuet, ipuin diazela be bai? Bai, nik uste ez da gauza hondirik gertatzen, baina kontatzeko eragatik edo kontatzen dien detaileengatik edo badago tentsio narratibo bat. Eta nik uste tentsio narratibo horrek eramaten dula irakurlea hasieratik bukaeraino, ezta? Nitzat horretan saiatu naiz. Naiz eta epika hondirik gabeko historiak izan, kontatzen den eragatik edo detaile horiengatik eramatea irakurlea hasieratik bukaeraino. Epika handi barik, baina heriotza egongo da, guztion bizitzetan. Bai. Maitasunaren desgaste hori bai batzutan. Bai. Sexua, bai. izandakoa edo nahi duguna,
badauz gai komun batzuk be bai, Bai, guztiok berdina antzekoa sentituko duguna, euren aurrien. claro, eske dira gai unibertsalak, ez da, eta, bueno, nire literaturan betianik agertu dianak, bikote harremanak, familia harremanak, sexua, desioa, adiskidetasuna, eta gero, orain nik uste, liburu honetan gehiago agertzen dena dela, eriotza. Eriotza, ja, urte batzu baitugu, eta, presenteago egindan ere bizitzan, ez da. Eta, beste erk esan entzun bezala, bizitzea hiltzen ikastea ere bada, eta nik uste hortikan ere desente daukada liburu honek bai. Aspaldiko zema lagun, hilko zaizkigun, ipuinetan, dramarik ez dau, hala ere. Ez, eta hor, nire lagun baten eriotza oso presentago ipuin batean, baina bai, hori egia zen, drama hundirik gabe kontatzen dut, ez? Bai, nostalgia desenterekin, eta nostalgia da, beste ezaugarri bat, bai, ipuin desentetan agertzen dana igual, ez da, malenkonia kutsu bat ere bai, eta bai, baina ez dago drama hundirik ala ere. Bai, nahiko sotila izaten saiatu naiz, sentimentu egiten. Bakardadea, egon daiteke, sentitu dezakegu, naiz eta oso ondo inguratuta egon, Bai, bakardadea baino gehiago, esango nuke erroduntasun sentipeda dela, hor agertzen dela, ez da? Eta da, beste sentimentu bat, ipuin batean baina gehiago agertzen dena, ez da? Eta, lehen komentatu duen hori pertsonaia imperfektuek egitearen baitan, nik uste badaola, gure erroduntasun eta gure imperfekzio eta guzti, geure burua maitatzeko nahi bat. Nik kantatu eta dantzatu egiten du Mendiak, Irene Solarena, onartu behar dut nik gaztelaniaz irakurri nuela aurretik, Canto yo la montaña baila, originala katalanezkoa da. Nik pandemia garaian irakurri nuen eta kariño handia diot, konfinamendu garai hortan edertasun handia topatu nuen hor, ez? Pirineotan kokatzen da eta badirudi errelatu isolatuak direla, baina gero ehuntzen du holako historia oso iradokitzaile bat. Joan Didionen edozein liburu gomendatuko nuke, hain zuzen ere esango nukeelako berak edozein gairi buruz hitz egin dezakeela eta edozein gaitan topatzen duela errealitatea eta mundua azaltzeko modu bat, ez hainbeste azalpen argigarrietan, baizik eta ertzak esploratuz eta zalantzetan sakonduz. Arreta piztu zidan liburua da, ni oso zinemazalea naiz, eta, hizkuntzarekin ere lan egiten dut, ez da bakarrik literatura kontua, hizkuntzarekin ere lan egiten dut edizioan. Eta Koldo Mitxelenaren izena oso ezaguna da, bere, balio akademikoa izugarriagatik, da, izan dugun intelektual handienetako bat. Eta hau da, Koldo Mitxelenaren denbora bateko zinema paperak. 1954, 1961. Hemen daude bilduta, Mitxelenak Egan aldizkarirako idatzi zituen zinema kritikak. Hau da, garai haietan, joaten zen zinemara, batzutan bere emaztearekin, bera kontatzen duen bezala, eta haien kronika egiten zuen, kritika egiten zuen Egan aldizkarian. Horrela ibili izan 7 urtez. Eta da, liburu zoragarria oso ondo idatzia, baina dauka more bat gainera Mitxelenak, ez dakit, inglesa, britanikoa esango neuke. Eta oso gustora irakurtzen den liburua da, eta, zinemalzalea izan da, hor daude, ez esango dut, La ventana indiscretaren kritika, La ley del silencio, Un tranvía llamado deseo, pelikula mitikoak euskaraz lehenbizi kritika batekin. Benetan, harribitxi bat da. Eta gehienoi, atsegin zaigunez giltzazulotik zelatan egotea, egon gintezke hemen adi-adi, bat ere lotxa eta damurik gabe, ez da egokiera txarra. Zergatik La ventana indiskreta? Ez ote litzateke zuzenago eta biziago Ventana al patio? Egunerokoarekin borrokan, geure minekin, ezintasunekin, eta guztiok identifikatzeko moduko ipuinak aritz. Bai, egia esan, poza handia da, Berto Larrieta bezalako idazle bat editatu izanaz,
Zetira, nik Bertolen lana bai ezagutzen nuen, bera personalki ez, eta nola elkar ezagutu genuen ere nahiko kurioso da, ze bera Bartzelonan zegoen, sormen halako egonaldi bat egiten eta hantxe ezagutu genuen elkar, eta hitz egin nuen luze, eta nik gogoan daukadana da, lehen bilera edo bilkurertatik atera nintzela sentsazio batekin, eta da, nik tipo honen zerbait, noizbait, editatu nahiko nuke. Eta kontua da, bueno, kasualitatea zer den, handik hilabete batzuetara jaso genuela argitaletxean Bertolen mekanoskribua, eta nik neuke ipuinok editatzeko aukera izan dudala, eta berez lehen inkontru hartan nolabait sortu zen giro atsegin hura, berritu ahal izan dugula gero ipuinak lantzerakoan eta liburua osatzerakoan. Eta nolako izaten da? Oso ezberdina izango dalako, editore eta idazlearen arteko harreman hori, oso ezberdina izango dalako, idazle bakoitzarekin eta editore bakoitzarekin, suposatzen dut, baina euki behar da, ezta? Zabaltasun hori, bai idazlearekiko, idazleak nahi duenarekiko, baina editoreak esaten duenarekiko be, bai. Zein da oreka ona? Oreka ona da gero liburu on bat, emaitza gisa liburu on bat ematen duena, eta hori benetan, kontatuko banizue esperientzia guztia, berehala ulertuko zenukete zergatik diodan, Bertol bezalako idazle batekin lan egitea, plazer hutsa dela, beti ez delako horrela gertatzen, zorionez gehienetan bai, baina ez beti. Eta bai, azken batean oreka bada, noski hemen protagonismoa daukate ipuinek, batez ere ipuinek, eta protagonismoa dauka idazleak ere bai, eta editoreak noski bere paperetik egin behar du, batez ere, ipuinen alde eta liburuen alde, eta liburu ahalik eta duinen ateratzeko. Orduan horre, idazle batzuk eskuzabalago jokatzen dute, edo inteligenteago ere bai, ze badakite editorea liburuaren eta ipuinen alde egongo dela beti, edo egon beharko lukela beti, eta orduan uzten dira gehiago aholkatzen, edo entzuten dute gehiago, eta... Nik ala ulertzen dute, bere lana, bere sortze lana defendatzen duena. Bai. Baina orduan autoediziora ere jo dezake idazle horrek, eta bere liburua publikatu, eta... Hor nik uste bi kontu importante daudela nire ustez, ez? Bat da literaturaren kontzeptua, edo ze kontzeptu daukan literaturari buruz, bai idazleak eta bai editoreak, eta nik uste kasu honetan aritzekin lan egitenean hasieratik ikusi nula argi, literaturaren kontzeptu berberak eneukala, ezta? Orduan, klaro, beak aholkuak ematen zizkianean nik segituan ikusten nun ipuinari hon egiten zioten aholkua ziala, gehienak, ezta. Eta gero beste kontu bada norberaren egoa. Ze zuk ipuin bat aurkeztu dezunean, aurkeztu dezu 1000 buelta eman eta gero ipuin horri, ezta. Orduan, asko ezorratik zu gauzak aldatzea. Baina orduan zure egoari, nolabait, pixka bat, xumetu inberdezu zure ego hori, ezta. Eta zan, ostras, tiponek ere asko daki, ezta. Bazen ondo pentsatzea. Ia bere aholkua egokia den, ala ez da normalean egoki izaten da, ez. Baina aipatu duzu, Bertol, eta elkarrizketa ezberdinetan, eta idazleek esaten dutena, batzuk egunean parrafo bat idazten dute, edo esaldi pare bat, egun osoko 8 orduko lanien 1000 buelta eman da. Suposatzen dut, zailagoa dela hori aldatzie, esaten egon zarana. Bueno, hasi eta bulkadaka joan naiz, horrek dakarren guztiarekin, gero baten batek orrazten badit edo zuzentzen badit, beste zabaltasun batekin. Kontua da nik bulkadak idatzio, baina gero nik neuk zuzenketa lan latza egin dut eta bersio bat, eta 3, eta 7, eta 10, eta hor ja lanketa bat bada, haundia. Horren lanketa horren ondoren, gero editore dator bere iritziarekin, eta hasieratean kosta egiten da. Enbiziko zea da, baina horre nik uste eta hausnarketa bat inberdula norberak, ez da, eta pixkat hori, ez? Norbere egoa kontrolatu, eta, honek ere badaki. Nolako ordena esate baterako? Nolako irizpideak jarraitzen dira? Ze ipuin jartzen zu lehena, engantzatu behar duelako liburuak, baina aurrera egin ala ere, behar du zeo zer jarraitu alizateko arte bat da, guztia, noski? Bai, hori gai komplejua da, esan dezagun, noski idazle dator, esan dugun bezala, ez, bere obra gutxi asko bukatuarekin, ez, iaia definituarekin, ez, eta orduan, ipuin liburuen kasuan noski, ordena batekin ere badator, ez.
hori areagotzen da, ipuinen kasuan, hau da, novela batek hartzen badizu, hor gerta daiteke, barruko ordena ere nolabait aldatu ahal izatea, edo kapituluka, edo denelakoa, baina ipuin liburu baten kasuan, areagotzen da, kontu hori, Eta justu liburu honekin, izan genuen nahiko joan etorri, ipuinen ordenarekin, askotan tendentzia dago, ipuin liburuetan lehenengo ipuina barkatu, inpaktu gehien eragiten duena izatea, edo irakurlea gehien engantza dezakena jartzeko, eta kasu honetan, biesel ipuina birenez, halako kolpe handirik daukan edo irakurlea berehala engantzatuko duen ipuinik ere zegoen bere horretan, Eta orduan gehiago da irakurlea sartzea, ipuinen joan horretan, eta ipuinen tonuarekin bat egitea. Niri asko gustatzen zaidan zer egina dela. Ipuinak hasi, sorpresa da beti, ipuin bat. Ez dakizu ze puntutarainoko sorpresa edo ze bihurgune izango duen, baina lehenengo irakurrita eta bigarrena, harrapatzen diozunien, agian bihurgune askorik ez, baina ia zer kontatzen didan, edo pertsonaia edo, nik neuk gozatzen dut aurrera egin ala. Zalantzarik gabe, kontua da, irakurle guztiek ez daukatela pazientzia hori, eta orduan berehala nahi dutela jakinez, liburu bat adibidez nondik nora doan, edo zer emango dion, zer eskainiko dion, Orduan kasu honetan ikusi genuen, buelta desente emanda eta ipuinik esplosiboena ere lehena jartzeak ez zuela zentzu handirik, ze pixka bat agian irakurlearen espektatibakin ere joka zezakeen eta pixka bat irakurlea frustrarazi, ikusita gero, ipuin guztiak ez zirela lakoak, Uste dut gainera, urtebetetze festarena proposatu nitzula edo momentu batean aipatu genuela lehena bezala jartzeko, baina gero justu ez dugu jarri horregatik, Pixka bat, delako gainerako ipuinen artean, igual desberdinena, esan dezagun, edo beste bide batetik espektatibak eraman ditzakena, Nik uste ipuin liburu honetan bi tonu desberdin nabarmentzen diala. Eta orduan bagenitun ipuin batzuk tono batekoak eta beste ipuina beste batekoak. Orduan ordenaian jartzeakoan ipuin horiek tartekatu genitun tonu desberdinetakoak hori batetik. Eta gero bestetik, lehendabizikoa jarrena izan gendun, ipuin liburuari tonu nagusia edo ematen dion hori. Genero aldetik, esango nuke teatroa edo dramaturgia izan litekela gertuen. Izan ere, ez dakit, pertsonei sonoroetatik egiten dut lanketa asko, eta badago musikan elkarrizketa sortzeko nahi hori, eta bada adibidez, Oiergilan gure lagunak Mr. Señora liburua, nik ez dute antzerki asko irakurri, baina ez duzuen ontzat oso gomendagarria da, hola, lehenengo hurbilpen bat egiteko teatro genero horretan sartzeko. Lo que hay, Sara Torresen novela bat, badu literatura asko ez dut irakurtzen normalean, esan nahi dut novela klasiko edo struktura horiek duten liburu asko ez ditut irakurtzen, baina Sara Torresek badu gaitasun bat, ez dakit, niri ederra iruditzen zait liburu hori eta gustu handiz egingo nuke banda sonora bai. Bada liburu bat deitzen dana Identity, Mitu Sanjalena da, Konsonik aterazun, eta berak liburuan zehar egiten ditu elkarrizketak Kali personai mitologikoa, Indian, eta asko gustatzen zait pertsonai horren izaera liburuan, nola jolasten duen protagonistarekin, eta nolako elkarrizketak egiten dituen, eta zea hots duen asko gustatzen zait, ez dakit nola azaldu bineon, badu zerbait asko gustatzen zaidana. Liburu asko daude referentzia bezala, nire lana ulertzeko bineon aukeratu dut bat, dala Historia de España contada a las niñas, Maria Bastaros idazlearena, eta
Gehien identifikatzen dudanan ere sortzeko moduan edo bere sortzeko moduan bada kolaxetik lan egiten duela asko, lan, eta gero noski gaia feminismotik eta pilean dauden gai potenteak lantzen ditula eta ni saiatzen naiz. Baina, berak ni baino hobeto egiten du, baina bai. Nik uste dut, hori izan daitekela aukeratuko nukela. Nik uste nerabezaroan derrigortzen zaituztela irakurtzera eta gero ja ohitura bezala hartzen dezula. Azkenen jaten dugun bezala, irakurtzen dugu, ez dakit. Gila esan, pixkat ohitura, interesa, jakin mina, ez dakit, plazerra ere, ez? Ze galdera zaila. Bai. Ez da moduzko irakurketa egin duzu, Aritz. Esan duzulako, liburuak hartut esaten gabiltz. Zema lagun hilko zaizkio eta datorren pertsonaia bakoitzak izango du hor baten bat faltako dana, askok bai behintzat, baina ez da dramarik eta ez da liburu iluna, inondik inora bez, ze moduzko irakurketa egin duzu? Honi liburua definitu nuke liburu vitalista bezala. Hau da, naiz eta heriotzari buruz hainbeste hitz egiten duen, beste gauza askoren artean noski, baina heriotzari buruz ere bai, oso liburu vitalista dela esango nuke, justu horregatik, ez? Bizitzaren beste etapa bat, edo azken etapa den horri buruzko begirada ere, halakoa delako, hau da, ez da batere dramatikoa, ez da batere negatiboa edo, deno pasa beharko gara hortik, beraz, ardezagun humorez eta ardezagun kiroltasunez, ez? Beste termino bat erabiltzearren, ez? Beraz, oso irakurketa atsegina da, bizitzako gai potoloak esan dezagun ukitzen ditu, baina, ukitzeko moduagatik eta bar, oso gerturatze atsegina dela esango nuke, oso irakurketa plazerezkoa, eta gainera ez arinkeriaz edo, hau da, ez ditu arinkeriaz tratatzen gai hauek, baizik eta, perspektibarekin, hau da, ikuspegi interesante batekin, eta horrek guztiak egiten du liburuaren irakurketa oso atsegingarria izatea. Hasiera eta amaiera, ipuinak idazteko zenbat molde dauzen bebai, zorionez. Eta irakurle moduen, ze gustora irakurtze ditugun hasi eta amaitu egiten direnak, eta ze gustora irakurtze ditugun hortxe geratzen dienak bebai. Amaiera hori izan zitekeen orain, edo bost horri alde barru, edo datorren urtien, eta badauka horretik bebai, amaierak dira, baina agian ez dira amaierak bez. Hori da, ezta? Jarraituko du bizitzak. Bai, amaierari garrantzi handia eman diot ipuinotan, baina hain zuzen amaitu gabe usteari, nola baita esateko. Ipuin irekiak uste dintzen galderak airean uste dituztenak, orokorrean. Eta hemen ipuin hauetan, gehienetan trama, bera, historia bera, ez da bukatzen. Baina ipuina bai bukatzen dela, ez da, eta nik uste dut horrekin lortu nahi izan dut, bizitza daukan ziurgabetasun hori, adieraztea, ez da. Eta batzutan, irakurlea geratuko da, eta hau nola bukatzen da, galdera horrekin, ez da, baina hori bilatu da zuzen, bizitzaren ziurgabetasun hori islatzeko, ez da. Eta naiz eta trama ez da bukatzen, bai saiatu naiz, azken esaldia izan zedin, behartzuna horreta, bukatu da ipuina, hemen, naiz eta trama ez bukatu, ipuina bukatu da, eta bai dago lanketa bat hortan aritzek ere asko lagundu zian, azken esaldi hori izatea ipuinaren ginta nola bai, ez? Azken esaldia dalako. Bai, eta hala ere, ipuinek ez daukate halako bukaera esan dezagun efektista bat, edo bukaera esplosibo bat, edo ez daukate ingeles iztunek aipatzen duten triki endin hori, edo bukaera sorpresazkoa baina trampatia ere dena, hau da, ipuin guztiari buelta ematen diona, edo ez. Zentzu horretan bada, esan duzuena, hau da, bizitza mozten du, protagonisten bizitza mozten da hasieratik eta bukaeratik, ia aliritzira, ematen duen mozketa batekin, baina hori da Txekhovi buruz ere esaten zena, hau da, Txekhovi ere azken batean bizitza zati bat hartzen zuen, bere protagonistena, eta hori ipuin batera eramaten zuen, ez? Beraz, halako ipuina dira, ez dira ipuin efektistak, eta hala ere,
bueno, edukiz betetako ipuina dira eta nik uste dut irakurlearentzat oso gozagarriak izan altirela, ez? Letren lurraldera iritsitako mediku baten lehen lana. Eguneroko bizitzaren eta ospitaleko errealitatearen arteko loturen eta orekaren hausnarketa poetikoa. Emakumeen arteko harreman konplexuak eta isiltasunak, bereziki Elisa eta Elisabete ama alaben artekoak, aztertzen dituen eleberria. Identitatearen, duintasunaren eta oroitzapenaren inguruko gogo eta bilakatua. Zen bereko trilogiaren azken alea da eta Gauekoak izenekoa. Abentura, magia eta divertimendua uztartzen ditu liburuak. Gazteen arteko identitatearen eta naturaren garrantziaz hausnartzen duena. Instagramek kontrakoa esango digun arren. Diesela da super, denok gara imperfektuak. Bai zu eta bai ni. Eure burua imperfektu ikusteak zaurgarri bihurtzen gaitu. Eta zaurgarri izateak maitagarri. Imperfektua ez dena, ez da benetakoa. Eta literaturan ere, antzeko zerbait gertatzen dela esango nuke. Eta niri benetako literatura gustatzen zait. Zaurgarriena, imperfektia.